eskerrik asko gaurko egunez, guana gerturatzeagatik. Handoz, Atramine elkartetik, Aitor Fresnedo, Portugaleteko Euskal Preso politikoak itzulitako Zaldizoro liburua aurkeztera. Zaldizoro, Crazy Horse, jatorrizko titulua, eta Mari Sandoz, idazle estatuatorrak idatzitakoa, Aitor Fresnedok, bere hitza horren esaten duen bezala, 12 urtetan zehar luzatu den itzulpen lan mardula aurkeztera gatoz. Portadako irudia bai Naiara erraztik egin du, eta Atramine elkartean inguruan zertzela pare bat emateko, Atramine elkartea 2000 urtean sortu zen, Euskal Preso politiko eta idazlarien sorkuntza lanak argitaratzeko. Esan espetxeekin, harreman hau, espetxe sorkuntzarekin harreman hau, ikasi 2000 urtetik luzatu dena. Esan behar da, espetxean sortzea, espetxearen eremu lau horretan sortzea, bizitza sortzea da, Aitorrek berak aipatzen du, kasik superviventziarako lan bat izan dela, eta oso manera naturalean, iruditzen hitzaurrea oso potentea dela, porque bertan azaltzen da, espetxea, sorkuntza, bizitza, espetxearen bitako superviventzia, sorkuntza lan eskutik, eta garrantzitsuena, zer da espetxean, lapurtu edo gatazka nagusia da denboraren kudeaketa, eta denboraren kudeaketa sano horretan, osasuntsu horretan, kasu horretan, itzulpen lan hau. Itzulpena lan kolektiboa da, itzulpena argitaratzen bide honetan, jende ezberdinak parte hartu dute, zenbideak, Arreba, Eiderrek Fresnedo, berak egin ditu hitz batzuk, sorkuntza prozesu horren inguruan, baina berak hau jokin gain, Atraminen espetxean zela, lan zenbait argitaratu zituen laguna, ondoren bai, lagundu duguna, argitaratzen lanetan, kasu honetan hau izan da, liburu honekin, Jose Luis Otamendi idazlea bai tartean, liburua edo testua gaindikatzen egon da. Orduan, aipatu, eta zerbait errendikatzen baldin badugu, Atraminen da gure lanen izaera kolektiboa. Non eta kolektibotasuna bereziki zigortua dagoen espazio batek, Orduan, bada gure oinarrietako bat, sorkuntza, baina sorkuntza kolektiboki bideratua, Esan, espetxeaz hitz egitea, gure gizarteaz hitz egiteko manera bat, hau da, espetxea gure gizartearen islada izan daiteke, gure gizartearen gabezi eta kontraesanen sintoma, eta orduan espetxetik datozen sorkuntza lanak irakurtzea, espetxea irakurtzeko manera bat, eta manera interesgarri bat, nire ustez. Eta besterik gabe, hitza behar dunari, Aitorri eta Aitor ez daunez, bere eskutik, zenidaren eskutik, Aitorren hitza eta sorkuntza lan honen prozesua, ez da? Lehenengo eta behin, eskerrik asko Ataramineko jenteari. Azkenean liburu hau hemen egotearen arduraduna Eurepe badielako.
Eta eskerrik asko portuko jentie eta Larrabetxuko jentie bebai, bide ilusio honetan bide lagun izen direlako. Lehenengo eta behin, ni hemen egotearen arrazoia argi dauzein da. Hemen Aitor egon beharko zen, bere liburu aurkezten, bere itzulpena aurkezten, baina Aitor, naiz eta hiru laurdenak eta momentu honetan bigarren gradu baten egon, oraindik Jaengo kartzelan dago, preso. Eta bere ondoan egon beharko litzake bebai, Oiane Bakedano, bere emaztea, berabe Jaengo kartzelan dagoelako, berabe lehenengo pertsonan bizi izan duelako liburu honen sorkuntza eta prozesuz sortzailea. Eta Oiane be, oingo iraian bere zigor osorik beteta, 19 urte eta gero kalera urtengo dalako. Eta aurkezpen hau iraian izango balitz, bera egongo zen. Orduan hau da, pizkat agotza ez dutenen hoiei agotza ikintzea. Liburu hau, Oiarrek esan dagoen moduen, oso ibilbide luzea deko. Aitorrek berak itxaurrean ederto azaltzen dau, ni baino hobeto azalduko dau, azaltzen dau bera itxaurre honetan. 2002 urtean Okainako kartzelan preso zegoelarik, olako kasualitate munduan emoten dien olako kasualitate baten bitartez, bertako kartzelako liburuzain lanak egiten zituen preso batek, berataz akordatu zen liburu bat inglesez tokatu zuelako, da esan zuen, mutik honek inglesez badaki irakuten da gordeko dutzen liburu. Eta oparitu egin zion. Momentu horretan, Aitorrek berak dino, eta irakurri modot. Ordurako 6 urten eramatzan preso, 4 isolamenduan. Ordu gehiegi bakarrik, ordu gehiegi pentsatzeko. Aurretik, 30 urtera arteko espetxe aldi. Bapatean egun batez, errealitatea desitxuratzen hasi zitzaidan, Zaldizororen liburuak lagundu egin zidan buruari atseden ematen eta oreka mantentzen. Ohiko munduaren eta zentsu berri batez ageri zitzaidan errealitate horren artean. Ni oso ondo gogoratzen dut momentu hau, kartzelaldiko lehen urteak izen ziren eta oso gorrak mutiko gazte bat bapatin topetan da zuloinu baten eta 30 urteko kartzela aurretik daukala. Eta liburua jaso nuenean, pentsatu nuen bebai, zenbat pertsonei bere bizitzako momentu baten, liburu batek bizitza salbatu dio. Kasu honetan, horrela izan zen momentu horretan, berari Zaldizorren liburu hau, Mari Sandozen liburu hau, bizitza salbatu zion. Eta horregaitik liburua maite izan du urte luze hauetan eta 2011an hasi izan itzulpen lanak egiten. Oso bide luze izen da, badakizue kartzelan lan egitea ez da ordenadorerik, dana idatziz boligrafo eta orrialdeekin egin behar da, eta Aitorrek eukida bide lagun oso estu bat ala Koldo Zumalde, izen dela bere pizkat testuaren errebisatzen ziona. Orduan, imaginau, berari karta testua bidali, interbenitu karta testu hori, Madrilen ez dakizen bat hilabete, heldu Koldoen etxera, Koldo errepasatu, bidali Aitorreri, interbenitu berriro, horrela eman dugu aurten arte. Eta,
saiatu ginen, gero liburu amaituta zegoenean, saiatu ginen ia nogazat saiatu liburu argitaratzen, eta azkenien Taramunek Jokinen bitartez. Ni Jokin egaz berbein eban, berari laguntza eskatu nion, eta bera gurekin oso ondo portatu da. Eta gero liburuari buruz esan gurotena da, liburu hau biografia bat da, indiar buruzagi handi baten biografia da, Crazy Horse. Eta horretaz aparte, bere bizitzari buruz hitz egiten da, baina horretaz aparte hitz egiten da bai, familiaz, lagunez eta lurraz, eta lurraren askartasunaz. Gaur egun, hain importantea diren gaiak edo lurra eta askatasuna. Asko, herri honetan horretaz asko falta dalako. Eta, gero aipamen bat bai, portadako irudiari, nire lagun batekin dau, Naiera Errastira, bera artedaretan lizentziatua da, diseinu grafiko lan egiten dau, bere enpresa propioa dauka, eta bera etorri zan, portada honekin laguntzen. Eta gitxi gora bera, hori da dana. Eskerrik asko. Kartzelaren zamaren ondorioz eroria zegoen momentu batean iristen da liburu bere eskuetara, eta liburuak laguntzen dio oreka berreskuratzen, sendatzen, nik uste dut espetxean zerbait egiteko dinamika izatea, dela zerbait eraikitzea, baina norbere baitatik zerbait eraikitzea. Eta beraz, espetxeari aurre egitea eta espetxea deseraikitzea. Eguneroko lanarekin, jardunarekin, sorkuntzan edo ikasketak egiten, nola edo ala aizea espetxea deseraikitzen. Eta nik uste dut, Aitorrek esaten duen bezala, 30 urteko espetxealdia aurrean daukasunean, hori deseraiki behar duzula kontziente izatea, edo modu inkontziente batean hori deseraikitzen abiatzea oso importantea dela, hain zuzen ere, 30 urte horiek edo behar direnak, edo tokatzen zaizunak irauteko, eta burua sendatuta duzula irtetzeko kalera, ez? Liburu hau eskuetara iritsi zitzaidanean, ikusi nuen alde batetik, lan izugarria egin zuela, Aitorrek. Batez ere, guretzat munduaren bestaldekoak diren natura bat, fauna bat, jendarte bat, euskarazko terminoetara eta euskarara ekartzen da. Sekulako lana egin zuela, iruditzen zait. Badaude hainbat termino gure literaturan eta erabiltzen ez direnak batere arruntak, ez da gaztelerazkoan ere, urrunak zaizkigunak, eta horiek euskarara ekartzen egin duena izugarria egoten zait. Iruditu zait baitere, berak oso ondo azaltzen du egiten dituen oharretan, itzulpenari buruz egiten dituen oharretan, zer irizpide erabili dituen itzulpen horiek egiteko, zelako zalantzak egin dituen, etxekoen bitartez egin dituen kontsultak eta eta adibide xume bat ipintzeko, hombre medicina aipatzen du berak eta konstantea da liburuan zehar, eta hori nola demontre ekarri euskerara, ez? Eta badira, Euskal Herrian erabazian hombre medicina deitu ditzakegunak, ez? Sendagileak, mugenduekin eta sendatzen zutenak eta bar. Baina, berak bizkairazko hitz zahar bat erabili du, adibidez horretarako, zorki, ez? Sortzen duen zehar, ez? Baina sortzen duena, zorki hori erabiltzen du baita ere, edabeak, zehatzeko adiera ezberdinekin egiten du hitz horren jokua.
Harritu ninduen baita ere ikusteak nola Ipar Amerikako jatorrizko nazioetako jende izenak adibidez, askotan ziren naturatik edo aberedunatik eta hartzen zituztenak, ez? Hartza, zaldia, zaldero, hainbat adiera, ez? Eta ikusten nuen, kontxo, euskaraz ere baditu alakoak, ez? Otsoa, ez? Otsoa, ez? Olako, eta badaudela, alako parekatasun bat, eta euskerara ekartzean hitz horiek ez zitzaizkidan hain pentsatu daitekeen bezain arrotzak edo artifizialak edo egiten gutxiago ere. Gero, Iderrek oso ondo esan duen moduan, lurra eta askatasuna aldarrikatzen zuten nazio eta jende haien historia bat da liburu honek ekartzen duena Zaldi Zorroren pertsonaiaren bitartez. Kolonoekin, Ipar Amerikar armadarekin, tren handia eraiki nahi zutenekin, beraien bufaloak hiltzen zituztenekin eta gertatzen den talka horretan borroka bizian, irauteko borroka bizian ari den tribu jendearen borroka eta bizi nahia da, ez? Eta berak Zaldi Zorrok adibidez esalditako batean ondo esaten zuen, ez? Batek ez du saltzen norbere herria dabilen lurra, norbere jendea dabilen lurra. Eta kolonoek edo ejertzitokoek esaten zietenean, zergaitik ez zaite zibilizatzen. Guk ez dugu zuen zibilizazioan nahi. Beraien gurasoak bizi izan ziren moduan bizi nahi zuten, beraien gurasoak bizi ziren moduan bizi izan ziren moduan bizitzen jarraitu nahi zuten beraiek. Eta Iderrek esan duen moduan gaur egun hain eguneroko gaiak diran gure lurra, gure lurra izorratzen digutela ikusten dugu eta gure lurrarekin batera bizi nahi horretan. Baiek ere beraien lurrarekin bizi nahi horretako talkan egin zituzten sekulako borroka. Ez du esan nahi beraiek nazio jatorrizko Ipar Amerikar nazio haiek, tribu haiek, engelutsuak eta zirenik, ez da hori, ez? Baina bazuten filosofia sakun bat, beraien lurrarekin batera bizi nahi zuten, ez ziren lurraren jabe, baina lur hori ondoren goi usteko borrokatzen zuten eta horrela izatea nahi zuten, ez? Nik uste dut hori dela labur esan daitekeena harin liburu honetaz. Irakurterraza da, Aitorrek berak esaten duen moduan badaude hainbat eta hainbat izen ezberdin, izen arraroak egin iruditu daitezkenak lehenengo kope batean, baina izen garrantzitsuak edo ez dira hainbeste. Irakurtzen hasten denak saltatu ditzake izen deseroso egiten zaizkionak, azkenean geratuko dira baean pasatuta bezala pertsonaia batzuen izenak eta horiek eramango dute hasieratik, nobelaren hasieratik azkenera arte irakurtzen jarraitzeko borondatea daukana, ez? Historia tristea da. Tristea da, Zaldi Zorro bera azkenean hil egiten dutelako, traizioz egiten dute, atxilotuta daukatela hiltzen dute, Baionetaz, Bizkarretik. Eta hori da pixka bat Ipar Amerikar jatorrizko nazioekin gertatu den historiaren metafora, ez dakit nola esan. Azkenean beraien lurrak kendu zizkieten, lapurtu zizkieten eta beraiek edo erreserbetan sartu zituzten. Eta lehen liburu honetaz berriketan ari ginela, lagunak esaten zian erreserbetan dauden indiar horiek gaur egun ateratzen dituztela eskaparatean bezala, museoan bezala, turistek ikusi ditzaten beraien dantzan, beraien zeran, ez? Historia triste bat ere bada, baina bada nola edo ala justizia poetikoa ere
desagertzeko zorikaino eraman zituzten herri haien filosofia eta bizigai handiura gaur egun ere oraindik gogoratzea eta inprimatzeari buruetan jendeak eskura izan dezan. Eta hori da gutxi gora bera nik esan dezakeana, zuk oierren nahi tuko duzu. Eta, Jokinek esan dagoen ari hortatik gure herrira ekarrita, hor badago nola honetan akulturazio prozesu baten, historia eta Euskal Herriari begira jartzen gaitun, historia bat, eta, Eiderrek esan bezala, hori lurra eta askatasuna, eta ez nuke aurkezpen hau bukatu nahi, gogoa ekarri gabe, 1997an, ekainak 25 batez fusilatu zutela Lauaxeta, eta berak fusilatu aurretik, kalabozoan idatzizula, dena emaon beharriako maite den askatasunari, eta azken batean novela hau hori da, askatasunen aldeko borroka baten historia ederra.